Ez du behar. Konparazioen, psuke grekaz, erran nahi du harima, eta erran nahi du ere haizia egiten duena gezurra ertego gusten duzu. Guzur, bizkai, guzur, psuke, erran nahi du harima, eta erran nahi du ez gezurra ere erran nahi du. Airea saltzen du. Eta erran nahi du ere hotza, hozten dena. Ordean, nahi guztek egiten dute, baina hatzain izena balima da psuke. Nuntik izaiten da, hotza den nako. Eta hatza bero da, eta aldiz hotza da. Hori, iduridu ez dutela sekulan ikusi nahi, salda beroxeta. Hola, banira interpretazioa zokta. Izenpetu, izen ospetsuen, izenpetu gabetin, gauzak gaizki urartuta, teknologian edo bizi realian zangorik ez dute berotzaski. Bueno, badate, frangotan gauza asko, dena ez. Jakin dunek beti lainutan daude. Anitzak. Eta baluroski ikusten da, frangotan agronomian eta geurako izuarizko haukeria. Zuau, ari izan ez, 50 urtez nekazaritza, eta kakain erdian frangotan ezin ulertu zegertatzen den, ikusten duzu, erregla batzuk, gaizki ulertutakoak dira. Hori importantea da, batxi, pentsatzen dut baino importantea da, hori beste arlo batzuei parte egotea honetan ikerketan. Ez bakarrik, abar baten azpian bakarrik egotea ikerketan. Horrean, segin ezagun, berdin mazauzue, erroarekin, erroak bere ahoskiak danza fandangoak egiten dut. Ikusi eskuadaz hartuko dugu hitz bat. Gar, erran nahi dugu gauza bat bat. Gara, hori artikulua da, hori erran nahi. Burua, gar, kola, garana, garodo, garezora, karaona, erran nahi du, berdean batzuna egin duztu, del castellano, ez dakiz zuen nahi duen hartu bestiari, hasteko grekaz bada, kara, erran nahi du, buru gainean, eskualaz dauzu garai, etxe garai, erran nahi du gaineko etxea. Hemen du etxea bano, goro borda garai, da lokatibo bat, iki, garai. Gero, gereño del castellano garaño. Holako zozokeriaz betetan daude liburu bat. Gereñora, zera zaldiaita, jauziten du, goiti iten du bere lanai egiteko. Gereño. Zer esan nahi du? Gereño? Gereño, zera zaldiaita, zaldiaga. Gereño nahi du, la monta, ez da gire espainol zen horrean, la monte publik, eta zera gereñoan, kompazioa aizkoanta herrian bat bezigetzen izaiten. Eta behar zuten trukatuz, nekiak dira bizitzeko. Gereño hori bazkatu behar zuten, trukatuz, zomai degunez etxeatian, gero beste etxeatian, eta hori, uda ginartio. Pero uda zuten behorrekin. Beraz, gereño gauza garrantzitsua zen, etzen asko zen, gostatzen bitzen bizitzik eta biziaztia. Horten, gereño, gero gauzu iki, giri da behora trenpian delarik umaltzeko. Ugaltzeko ondelarik, horten da, giri. Eta gero, hizkuntza vulgarioan egin da, gizonak edanta giri, itxadu gorten tekstotan ikusi dut, gizona mozkortu eta giri. Egan nahi duen, ez da? Giri bauzu rusoz egan nahi du, mendia. Mendia, eta sanskritoz egan nahi du, giri, mendia ere. Giri, zraua, zurrua, giri, zurrua, torrente de monte. Gusten duzu, giri, zurrua. Giri, A-E-I, O, gora. U, guri, zer mantekila, guri ikin bada. Guri goian dagoelako guri. Horrean, gusten duzu, etxempu horrekin ikusten duzu, sekarre, nahi du, moztu, ez da, latinez, hau, seki, arroz, seki. Eta, iten duzula piko handi bat, saku, eskualaz, gusten duzu, eta haragia, iten duzula mozten, sitxi, sanskrit,
zi, ikusten duzu, zi horiek beste eran du, denak dira aztertzeko. Zi erten dugu guaiko gure aboskatzeko maderarekin, ikusi behar da barnean zer duen. Zik egiten dugu zitzi, te batekin transkritzen dugu. Zitzi nahi du ebaki dena, puska eskuaraz, eta sanskritoz gauza bera nahi du. Eta dauzu nintzina, eskuara median, hesia indako, sasi, saksi, latinez, da moztuz atxigitzen den hesia. Eta ikusten duzu erro horren bera, saku, hauseki, segurotarez hausiki, incisivo, frantzesez, ez dut harrapatu, eta zitsi, eta sasi, eta ikusten duzu, nola iraden, eta ulkin, ez dut aski lantu, igual, ez dut harrapatu. Erteko da, erroak hartzen ditu kameleon batek bezala, unku batetik bestera. Joko hortan eskuara miresgarria da. Eskuaran harrapatzen duzu, erro ez dut erten denenak, ez ditu denak plantu. Asko errotan hartzen duzu, formak aldakorrak, beste Europako, beste hizkuntzetan, justen heen guzien bilduma balizezen. Idurigu, arxibo hizkuntza. Idurigu, konservadore hizkuntza da, zanguain, izentai, igual, ogoize hori ez da gezituko datu edo, join gainetik ego, iso, gainetik zumba, eta orduan, erro bera, ikusten duzu, nola bokalak aldatuz, edo berdin konsonantea aldatuz. Ordean, bokalak aldatuz eman ditu txentu horiek, delako seku, saku, eta zera kara, gora, eta gero, badituzu, aur, normalizioen erten du gai, aur, izuarizka beratxa da, aur horrek badu, forma banori eskuaraz. Eran edo aintzinean, horta edo da, aur, eta ur bildu, ten duzu gai, da, urko laguna, ten dela, ikusten duzu, aur, labortu da, galdu du, bidean galdu du, diftongako bokal bat, galdu du. Hortan, dituko da, aur, netzat, da, lema bateko osua. Eta ur, lema bi, eran edita, galdu du, bokal bat. Lagun urkoa, ogan urkoa aurretik. Urko laguna da, eta hori bauzu. Urko laguna. Alemanez, walk, haintzineko bere nahabaso, idole baga. Walk. Heimat, haintzineko bizilekua. Sprach, haintzineko hizkuntza. Usten duzu? Urura. Orduan, hori eskualaz deia bauzu Eta bauzu bakarrik. Burraso, arbaso, aurreko burrasoa dira. Beraz, eta txik, amatxik, demorakoa. Arbaso aurreko guraso. Aurreko burraso bera, bi hitzez egindakoa da. Bur da, ez dagoela ulertua, baina egan edo umea. Atzemiten duzu, erro bera, ermekin, morroi. Morroi da, lehenbiziko zentzua du, gaztea, umea. Morroi. Merinoz guai atzio dut zuzen, grekoz baduzu gauza bera, erreiteko adolescentean baten dako, meiratz, uste dut, eta neska gaztea inago ere. Beraz, bur, jaso, burra, eta jasok eran nahi du, eran harri jasozalea, uste duzu, porte, ekarri. Bur, jaso eran nahi du, parienz, ikusten duzu zantzua parienz da, beraz, unia egin duena parientez. Eta burraso, eta arbaso, ikusten duzu, tinkatuz egina. Gero, baduzu eiki, erosi,
priazta ikusten duzu grekez. Priaztari. Pri hori da, peiki da, patinkatuik, hau hori da, guk eguerdi iria. Guai, ordu bat da irian gabiltz. Zuek erretu duzu bueltan, iriak hori eran nahi, bueltan, iri da, hau erranteko manera. Iri horiek, behin du, grekoz, pedi. Periferik, eta gero, bada, eskualaz, konsonantia egin, parez, aurrean ezan nahi du, parez par, etxek par, ez da duzu nahi. Par. Eta, ordean, baduzu, behikin, buru, bide buruan, eta buruzagi hori polita. Buruzagi, bihiz badira, agintean dena, eta aurrean da bila. Buruzagi, gara nire, aintzinetik, ekarraz tiratzen duena jendea. Egan nahi bita, el jefe. Eta horrean dugu, nire lanian beti atzore pixkatea. Behar duzu saiatu, pruebak atzemaiten, eskolatik aparte. Beste ez errainak zuten, segidan, zuk arbitrarioa, behar zuen definizio. Horrean, bauzu, grekaz, prozagein buruzagitza. Buruzagiak manatzen. Ereman jendeak aurrian, norbera aurrian jarriz, berekilan giratu trokak. Prusa. Pros agein. Ikusten duzu, pasatzean, agintea eta agein nola diten. Gero, bada sanskrituan, puro gaua. Que marcha en cabeza. Adelante, el jefe. Hititera, piru ga. Jefe, entzinaria. Beraz, buru, uste duzien digen duden, guai hauera nahi du, bena formalki, aurren familiatik da. Hori guzien. Horrean, horiek denak atzemain duzu, ber, eran gurekin, per, pro, prae, eta hola, indoeuropar, far, fer, germanikosta, beti gauza bera nahi dute. Horrean, horako gauzatzu, bide huitai ibiliz, emeki, metodo bat, zertzen duzu, eduzauzu, metodo baten, margoa. Eta metodo horrekin, horatzen zira, eta laguntza hartuz, beste ikerlek eginak diuzten lanak, jadanik eginak diuztenak, eta dira toneladak, hek baliatuz, Euskadain ulertzeko zirrikitia nik zeurik, baitezpadako zen, zirrikitien irekitzea. Ikusteko beste, nola hartzen duten, zer lan den eginik. Eta ordean, portako, badira biziki, dokumento honak, nik, banuen, latinaren filologiazko liburia, meietena, berak egiten du, hartu zuen, jadanik alemanek inazutena latiniz, ez da bitzer, filologik, espasik, eta Xantrenen ekipa hori, Belgikan matziren, hilak dira guai jakasi dena, publikatu zuten 2000ko itxori hortan, 1980 edo gola, publikatu zuten, Greziera klasikoaren filologia, izugarrizko lanaren. Eta hortan oso lan serioak inadika, ekipa gaitzak gaitu dira. Horra japatzen duzu, sekatzia sanu. Zeizkuntzan da hori libro hori? Eta frantzosez. Maizeta da bertzeko. Belletina da? Ez, hori Xantren. Eta bere ekipa. Horrean, sekatzia sanu, komazaren kan. Txena probaten. Galeraren bat, esan dituen azken hitzi buruz, arbaso, guraso, oiabizio zer gehitzeko. Galdera bat horri buruz, misenera zer da? Zon hori, misenera da, gerkoak, zera, iondarrak karpatetarik jeutsi aintzin, Balkanetatko mendietatik jeutsi aintzin, bazaguen zibilizazioa. Misenaz ezagutzen dut nik, baina hizkuntza zan, hizkuntzaren ikaz, da?
bai, mizenera ezagri dut euskaraz, da mizenien A, mizenien B badira, badakit euskaldun sikaltzare handi bat badagoela, talde hortan, eta deszifratu dute mizeniena, etzakiten zertzen mizeniena. Deszifratu dute? Noiz? Eta bigarren gerra onduan edo, Eta, lehenik etzakiten irakurtzen. Eta matematiziano ingles batek, matematiken bidez, kontaketak eginez, atera zuen, zerako marko horiek, zer silabe, ohartu zen, silabazko idazkera bat zera. Baina, gero etzakiten zer esan nahi zuen. Eta orduan, sekariak ari ziren, ez da badan, eta ezan arratu zuten sekulako, indusketan, ez da 10.000 eta piko brika ziren, kontabilitateko eta administrazioneko brikak, sumendi batek ito krozoz, eta brikahek ezagri zituen etikotz gogortu. Santorini. Eta undarrian batek, intzuen, eta hau griegoa balitz, eta hasi zen analizatzen, griego bezala sendituz, eta proto-grek batzen. Jadanik hori, horrek kontraditzen zuen, anarten jimbutazen eta erran, gauza horiek oro, bezen, nizen darrak kontxiedatea zen, Indo-Europaren aurrekoak, eta bizkitartean, Greziera pre-helen bat zen beren bizkuntzan. Orduan, alemanek pentsatute, baina, mizenierrak ziren, Anatoliatik itxasoz etorritako Indo-Europar batzuk gure arnasuak. Beti badira, nahi dela isinetxi gauza bat, beti argumentazioa. Ezen. Una cosita, hablando de esto, me trae a la memoria, yo hace unos años, ya bastantes, estuve con días de diferencia en Mykonos y en Micenas. Con días de diferencia. Me impresionó muchísimo, en lo que queda de ambos, se nota que eran dos civilizaciones que no tenían nada que ver. El castillo de Knossos en Mykonos se ve claramente que es un castillo abierto al entorno, que es un servicio, digamos, a la población del entorno. Micenas se ve clarísimo que es un castillo para defenderse del entorno. O sea, esa diferencia salta a la vista en la construcción, etcétera, de los dos castillos. No hay que olvidar que Micenas acabó conquistando militarmente Creta y destruyendo la civilización minoica, ¿no? Pero se veía la construcción de ambos castillos se veía clarísimamente que el objetivo era completamente distinto. Entiendo que los micenas ya eran indoeuropeos y los miconos no lo eran. Bueno, nik ulertu duanaz, nik ez dut zu bezain barna sakondu, apentsi egite lana, hitzetan egoniz bakarrik, da Indo-Europaren hori, ja nik espiritutik, kenduta daukate. Beaz, nizen ere, heien hizkuntzan egoitez, heien hizkuntza greziera bat bali bada, eta ikusten dala dela, konparazioen karabiforo, nahi du, klabiforos, giltzaina. Lineala eta linealbe hizkuntzak, gaur egun badakigu, letrak berak erabiltzen dituzte, baina hizkuntzak guzti desberdinak dira. Bai, horrek du Txinako... Lineal B da helenikoa, lineala inork ez daki zer den. Bueno, ni ez naiz hortan, mementoz hasteko, ez dut ere barnatu, ez behitut aski barnatu. Hortan, behar nik ez da bada ezin dut segitu, nik ohartzen iz bakarrik, nik ikusi dituan, ekarriak diren, nizen dar hitzak, direla lema batekoak. Komazioen, klabiforos, errekaz, garen du giltzaina, giltzak ekartzen dut, funtzionarioa, eta nizen erioz da, karabiforos. Eta, giltza epatu haitu du, giltza eskuaraz, giltz da grekaz, kleiz, ageri da klarki, hitz bera dela. Jadanik hitz flexionatutakoa, garen eta gilt, heldu da, errobat da, kal, jo. Eta jo, hautsi, apurtu, kultura duzitan, elgarrek bilan batzan, beti. Jo eta apurtu. Kal, eskuaraz baduzu, hola, osoa, kal,
bi konsonante, sugea kalitu. Eta bada, lituan darrez, kaltiu. Zera, hautzain lana, bordin berua, joiten dira, kaltiu. Bon, horrean, kalo bada grekaz, joiten dut. Eta, kalto, eta ortai badu, hautsi, jo eta hautsi. Bigarren forma egiten du. Guk gilz, kusten duzu, i batekin. Ez da gehiago kaloetan atzemiten duzu, kusten duzu nolako ziminokeriak badu. Gilz, tekstuak esplikatzen dute nolazten, ina. Langeta, sorotako langak egorezkoak. Hesten dira, gure txakula zer da, no? Izaiten da bilur bat, egina izaiten da zaraitz zurez, zaraitza le sol, le sol, beraz. Salix, latinez, hitza. Bai, Salix alba. Zare aiz da. Hori, zaraitzoko errekan badago. Azterrean, unai. Zaraitz u. Zaraitz u hori dago, sufikoa, beroa zara. Zare aiz, zareak uste duzi zen den. Keirotik edu da, mozten den, eta zurez egindako, mozten den eurez egindako lan bat. Zare aitz, ikusten duzu jadanik nola sofistikakoa den, zare. Aitz da, urritz, eta hoitan atzimiten duzu. Erortz eta sagartz eta hoitan atzimiten duzu. Aitz eta zer, talio. Talioren izen bat, aitz bat zu, amu. Ordon, zaraitzetik, latinak eman du, Salix, iriatz hori bonita da, iriatz. Hari asko du, harizko, zugaina, harizko landaria. Iriatz. Felix, latinez. Felix. Horren, egiten dute, mendiko pino bat, bada, deitzen dute, larix. Larix. Lerraitza. Ler. Erronkari eta ler, egiten da, pinoen dago. Lerraitz. Larix. Alpetan ezik ez. Dordean, ikusten duzu, behaz, nola, emeki, ikusten duzu, ja, elemento berdinak dira, gisa bat edo beste aldatuta, makillatuta. Hori nik izan du babelizazioa. Iruditu, Bibliako redaktorek ulertua zutela noizbait, izan zela, zer, babelizazio bat izan zela, Babiloniatik dut, babelizazioa. Beraz, hitzek, beren bokalak aldatzen duzte, baina ere aldatzen duzte erruek konsonantiak. Konparazioen hamuk kul, hamuk talio korbatia, makila, makuiu, ma da hamu. Gusten duzu nola? Itzuli gaten, eta biztapena, denek garen azte, beten latin, bakilun, baktron, derkaz, eta irlanderaz, bak. Eta hola, salut, ez duten usa esplikatzen. Hamu kur da, makui, eta da, esplikatzen da, tekstotak da, makil, guru bihurtu batekin, zendako. Kurba ere hortik. Eta ba, kulu eta garatzen egiten da. Kul. Kinkoak daki zonbat izbanen horrekin, ul horrekin. Itzuli, irauli, uskaili, ez da gizonbat. Eta horrean, baduzu ulu, alu, uste duzu, hola inadide. Denak dira, beti ideia beran du, hola, zera, zertzen dena, inguratzen dena, ulu, bola, ikusten duzu. Betire, makuioikin, hor ikusten duzu, linguisten bidea nola den, eta eskualduna, gaixoak, nola induten. Beraz, makila, omen, bakilun, latinetik omen da, ikusten duzu, denak alrebez, ikusten duzu, landen dikzionarian, gereño, zaldiaita, del castellano, garañon, Kinkoa daki dena da hola. Eta eskualaren lantzia izain da, iten barima da, hoita bat garen mendeuntan,
gure ondotik heldu diene, sakontzen bali maute hori, iraultza intelektual bat izango da, iraultza bat izango da, linguistika munduan, Indo-Europa hizkuntzen munduan, kultura munduan, izan da, iraultza bat itzera. Ez da egongo iraultzarik, bakizagatik. Nik uste dut lotuta dagoela patriarkado eta hizkuntzela. Hau da, Europan dagoen politika eta Grezian ikusi da gero imperialistagoa. Nolako egitura batean, ez da bakarrik aipatu duzuen nekazaritzan zer gertatzen ari den, beste zer gertatzen ari den. Errealitatea, zintzotasuna, egia, denon onura, ez dira bultzatu beharreko baloreak. Kontrakoa, aparatu guztia, unibertsitatea, industria, farmazia, politikariak, hain helburua da aberatzak gehiago aberastea. Zentzu horretan ez da sartzen egia, baina ez bakarrik hizkuntzalaritzan, arlo guztietan, ez historian. Problema, ez du ikusi behar problema linguistiko bakarrik. Zergatik jendeak ez ditu begiak zabaldu nahi, ez bakarrik honengatik. Ez da bakarrik hemen ez dela gertatuko, beste arlo askotan ere bai, hori da problema. Problema ez da bakarrik linguistikoa. Problema da, egitura guztiak daude boteretsuago egitera. Zentzu horretan, horren kontra doan guztia, eta izango izateke, hori ezin da ukatu. Paradigma, hone guztiak, gaur egungo jakindura paradigma batzuk gainean dago esarrita. Eta horren paradigma, inok ez du nahi aldatzea, inok aldunen artean, inok ez du nahi, ez da dirua bakarri, boterea bakarri, baizik honek guztiak paradigma dira. Legeak, azpiko legeak, zeren gainean dago gure kultura guztia. Eta honek euskerak dana iraultzen dau beti gora. Horregatik botereak ez du aldaketarik nahi arlo batean ere ez. Ez nekazaritzan, ez hizkuntzalaritzan, ez iz. Horregatik gertatu Iruña Beleia eta gertatu dolako gauza. Ez zaie interesatzen egiaren bila joatea inongo arlotan ere ez. Ez bakarrik hizkuntzalaritza. Zuk diozun eta zera perspektiba hori ahalden gauza batak bidian dena. Baina politikaloguak eta ekonomistak ez dira denak ados horrekin. Lehenik eta bat soziologoak ere kasko gogatu. Baditu frogak, arkeologikoak, desigualtasuna garatu duten gizarteak izan dira. Lurpera joan dira. Denak. Lurpera joan dira. Guai gertatzen dena, kursatzu, denpora kontua da. Kursatzu, atzeko bakar zerretu tipi bat bakar. Nahiz da, importanta izan. Kolonialismoain pitokeria. Kusten oso guai Daeshekin, Frantzian badira 6 milioi musulman. Hetan bada asko, aitortu nahi demano, bizki gehiago oso txarto bizi direna. Frantzeskoak dira, Pariseko akzenta dute, eta duza, argot, eta denak duzte. Frustrazio bat, komprimatuta. Amestetan ikusi, safrez lepoa ebaki. Eta gua interneten, 5 minuta inboluko zaren mundu guzian. Uste duzu, zertalatua dira. Hori da, kolonismoaren faktura bat da. Hora, errain dute, badakizu egia, duzidin dekarriten zuena, egiazko esplikazioak inork ez ditu salatzen. Ez ditu neo gerran nahi. Hoizten laurantzako problema iten ginen, Frantzian, pasatzen dena, Europan ere, gertatuko dena. Egiazko, egia, hua prohibido. Saloi prohibida, heriotzeko zulora, joiteko biderik laburena. Ezen, makur dena espalimada zuzentzen, paretara joitetxila. Paretara, izu segertatuko aportuko zira. Eta, gure gizartea, ari da, ikusten duzu, kolonialismoan segida hori, nolako eskubideak ezartzen dituzte, nahiz eta geldiarazi delako terrorismo musulman garbi. Izen, erten dute ez dela askit, ez dela Alta Europa, ez dela askit lotu elgarrekin, eta Obama ari dela aukeria, ez dela beste gerra bat nahi, ez da gitzer. Horrek eran nahi du, kolonialismoaren orduan egin astokerien saria, ni egoniz,
berroita emeetzia, hirutan horiak